Gaurko kanpaina honetan, aurkeztu nahi dugun kanpaina honetan, guretzat Euskaraldiaren garaiarekin batera edo datorrelako, pentsatu nuen interesgarri izan zitekeela UEMarekin, UEMa delako guretzat erreferentea, gure bezalako UEMko euskaldun bat geha, herrialde euskaldunetan erreferente delako guretzat, kanpaina eta elkarrekin itez. Guazkenean komunikabideak ite ditugu, batean da bestean gertatzen den berri emateko, eta irutzen egun interesanta izan zitela kanpaina eta euskarazko euskaraldiaren konzeptuaren barruan, nil lenguan erdi prometan esan nun irakur gogo, edo orain dena asmatzen dira perrest eta hori, ba, irakur gogo, termino asmatu barren nula euskarazko komunikabideak eta euskarazko produktak egiten genituenak, eta guretzat arrain leku interesgarriena eta da UEMako, ez, UEMa osatzen duten herrien biztanleri, ez. Eta orduan egoki izan zitekeela irakur gogo hori sustatzeko, ba UEMarekin lan bat egite, kanpaina bat bultzatzea, kanpaina honen zaugarri nagusia dira, letik UEMako 23 herritan egingo da, kanpainarekin bat egin duten herri hoietan egingo da, bestaldetik edaritegi eta tabernakin egingo da lan, lehenautik bauzkagu magina bat edaritegi gure arpide zertzen dutenak, eta orduan pentsatu dugu visualizatzeko berria interesanta izan litekeela tabernatan visualizatzea, hori denodakigu kafe hartzen ari garen bitartean, egunkariak irakurtzeko itura handia daola gure herrian, batzutan hor badago bat defizit bat berriak izan du batzutan, kaso batzutan defizit bat, taberna batzutan presentzia defizit bat, eta UEMarekin batera bultzatuko dugun kanpaina honen bitartez nire eguna da animatu 23 herri hoietako tabernariak baten dezatela kanpainan, alegi hartu dezatela gure arpidetza, aurreneko hilabetean arpidetza horren ezagorra izango da, aurreneko hilabetean arpidetza duainik izango da, ala nahi duten tabernatan. Eta gero, behin hilate hori duainik izan da gero, tabernak hilate batez, gure egunkaria duainik jasota gero, urrengo zebilatetan, izango du oso prezio merkean, arpidetza bat, denbora aldi baterako, zebilaterako arpidetza dituko aukeraz. Eta arpidetza hori merkeago izango da, beste, gure aldetik gukalegin bat ingo dulako, eta baita ere UEMak ingulako alegin batez. Urrengo zebilate horietan, behin hilatea pasata, urrengo zebilate horietan, arpidetza horren prezio merkeago da, beste, UEMak diroa jarriko ulako eta diru launtza bat emango dulako hori bultzatzeko. Eskertu nahi diogu UEMari emandako diru launtza hori, kanpainarekin batean izana, eta baita ere gogoratu lehenagotik kanpaino honen aurretik urte hauetan, ba, gure tabernan, gure arpidetza hartu duten, gure herretako tabernan, gure arpidetza hartu duten tabernari, ez? Eskertu behar diogu, ba, batzuetan gertatzen da, ez esaten digute, ba, jendeak eskatzen du, edo egunkari asko dira eta denak ezin ditu hartu, eta orduan alegin ekonomikatuen behar dugu, eta bueno, guri tokatzen zegoela jende horri eskartzea indako alegin hori, baina gaur bereziki UEMari, ba, laundi digulako 23 herrialde horietan, ebarkatu herri horietan, gure aleak banatzea, gure arpidetza banatzea, eta gure presentzia handitzea, euskarazko irakurketa ere zabaltzea, eta denen artean ba bultzatzea bai UEMa dauzkan irizpideak hizkuntzaldetik eta guk gure produktuak zabaltzea. Beraz, eskerrik asko kanpainarekin barritatik. Bueno, ez Martxoloia aurreatu du gure aldetik, bueno, eskerrak eman berriari, ez ba bueno, ez egunero joan egiten duzuen lanagatik, ez prentsaren edemuan edo edabiden ere monere arnasune, ez bazaretelako. Bueno, eskerrak eman baita ere, ez gaur hemen gurekin kanpaina honetan parte hartuko duten UEMako udalerritako bueno, ez zenbait herritako ordezkaritza badaukagulako, lau alkate dauzkagu gurekin, Larrabatzu alkatea Iñigo Gaztelu, Legorretako alkatea Zelai Amenabarro, Anoetako alkatea Pello Estanga eta Alegiko alkatea Unai Iraola, ez. Eta bueno, guk Euskaraldiaren bueltan kokatzen dugu ere, eta Euskaraldia, ez, ba, martxan jarri zenean, eta uste dugu urras bat emateko aukera bat eskainiko digula Euskaraldiak, Euskararen erabileran. Bueno, esaten genuen, ez, gure hain justu, ez, ba, udalerri euskaldunak erabilera, ez, altuko eremuak dira, eta nagusiki Euskaraz bizi garela aipatzen dugu, ez, baina, bueno, nagusiki, beti esaten dugu nagusiki, usuneak baditugulako, eta hain justu, bueno, ez eremu begiratzen hasten baldin magea, ba, lamunduan, edo, bueno, ez, ba, hain justu, ba, kasu honetan, edabidean, konsumoan, edo, ez, ba, prentsaren konsumoan, ba, baditu gutxuneak, eta bueno, ez, ba, horretan ere, ba, sakondu behar degula uste dugu, horregatik egin genuen ere, hausnarketa bere garaian,
bueno, ez 11 egun baino 11 aldiz gehiago eta uste dugu euskaraldiak ere, ba, ez ba, hausnarketarako tarte bat eskaini behar ditugula eta ikusi behar dugula ere, bueno, ez ba, euskeraz egin ahal ditugun eta egiten ez ditugun eremu horietan ere, ba, ba zer nolako urratsak eman ditzakegun. Ez eta kasu honetan, bueno, ba, ez ba, berriari lotuta eta euskarazko prentza sustatzeari begira, ba, bueno, ez ba, Martxelo gaipatu den moduan, ba, bueno, ez ba, udalerri hauetan hain justu 23 udalerri eta udalek parte hartuko dute eta bueno, ez ba, ba izango da helburua tabernatan, bueno, ez ba, euskararen presentzia hori, ba berriaren presentziaren bitartez edo ba, ba sustatzen eta elikatzen aritzea. Ez dakit izenak esatea, herri guztien izenak esatea merezi duen, bueno, dia Anoeta, Araitz, Aramaio, Arantza, Areso, Azpeitia, Bakio, Baztan, Bera, Dima, Ea, Ezkio, Gabiria, Igorre, Izurtza, Larrabetzu, Legorreta, Mainaria, Orozko, Usurbil, Zaldibia, Zumaia eta Alegi. Horra, bueno, gomaren izenean eskerrak eman ere udalotako ordezkariei, ba honez, ba beste behin euskararen aldeko apustu horretan sakontzen eta sendotzen jutegatik eta besterik ez eskerrak. Bueno, irutzen zait gure udalontzat eta gure herriontzat ere garrantzitsua dela egitasmo hau eta euskaraldin markoa baliatuz, ba aukera ona dela euskal prentsai dagokion tokie emateko eta gure tabernatan berria eskura jarrita herritar askongana iritsiko gea eta bueno, aukera emango diegu eguneroko hortan Euskal Herria eta mundue ba berrian bidez euskaraz ikusteko.